Gaur, abenduaren 24 dugun honetan, Olentzero Aranguren ibarreko herri askotan egongo dela esan digute, eta gu, Aranguren telebistak, bere bila etortzea pentsatu dugu. Kasu honetan, Aranguren herrira. Momentuz ez dago inor, beraz, bere bila joango gara. Bueno, tira, nire txaketa berdina daraman mutiko bat topatu dugu. Zura izena? Oier Lezaun. Oier Lezaun. Tira, ikusi alduzu Olentzero hemen inguruan, edo badakizu non egongo den? Goizean ikusi dut hor lagunekin igotzen mendira. Mendira. Beraz, bere bila joan nahi badugu, mendira igo beharko dugu? Igotzen zarete hemendik eta joaten zarete gora eta gero ezkerrera joaten zarete. Bale, gora eta ezkerrera. Zu joango zara? Bai. Bueno, nik itxoin behar dut hemen eta gero jitsiko du Olentzero. Bale, eskutitza idatzi diozu, zerbait eskatu diozu? Bai. Eta ondo portatu zara urtean zehar? Urtean zehar oso ongi portatu naiz eta espero dut Olentzeroren zerbait. Bueno, ikusiko dugu, kontatuko diguzu etorkizunean. Bueno, tira, joango gara Olentzeroren bila orduan. Olentzero joan zaigu mendira lanera, intentzioarekin ikatz egitera, aditu duenean. Bueno, opa, topatu dugu Olentzero. Opa, arratsaldeon. Arratsaldeon. Kosta zaizu Aranguren aurkitzea edo bazeneukan fitxatuta? Ez, badaukat fitxatuta, gainea herria oso garrantzitsua da. Bai. Bainadako garrantzitsuena. Bueno, hemen ikusten dugu dena prest daukazula, opariak eta guzti. Bai, ala da, ja ikusten baldin badezue, hor opariak ja prest daudet, ja hemendikan segituan ateako gea ja herrira juteko eta umeekin egoteko. Oso ondo, bai, guk ikusi ditugu horbean umeak zai, beraz, prestatu zaitez eta horri izango dituzu zure bila, edo zure zai. Bale, eskerrik asko. Venga, zuri, aio. Egun ona pasa. Amararroko zakia. Aiur de tripa hundia, aiur de tripa hundia, Olentzero gurea ezin dugu ase, bakarrik handizkigu 10 txerri gazte, Saietski eta Solomo makina bat ezte, Jesus jaio da eta kontsola zaitezte. Horra, gure Olentzero, tripa hotzera dula esegita dago, Napoliak ere baitu arrantzatzuekin, bilar medindatzeko erarroaken. Olentzero buru handia, entenimentu zantzia, Martarrantzean edan omendu amararruko zakia. Aiur de tripa hundia, aiur de tripa hundia, Olentzero dakarki atsegin kapoza, jakin baitu mendian Jesusen jaiotza, egun argi honetan alaitu bihotza, kanpo eta barruan kendu azkarrotza. Horra, gure Olentzero, tripa hotzetan dula esegita dago, Napoliak ere baitu arrantzatzuekin, bilar medindatzeko erarroaken. Olentzero buru handia, entenimentu zantzia, Martarrantzean edan omendu amararruko zakia. Aiur de tripa hundia. Bueno, dena ondo? Bai, Olentzero atzean dator, ezta? Ustez baiet. Bueno, ea bidea ondo dakizu ikasi duzu, ez? Bai, GPS-erik ez duzu behar. Peserik ez, hori atzo. Bale, venga, gur. Bartarratzeko amaiketan, Agur, agur, agur,
Zuei bai zara, ez da? Eta zer oparitu dizu olentzero? Makina bat. Makina bat? Zer da, jolasteko horietako makina bat? Bai. Eta pozik? Oso ondo. Eta zure arreba ere hemendik gertu dago, ez da? Bai. Zer da, horratzean dagoen txiki hori? Bueno, galdetuko diogu berari zerbait, bale? Bale. Bueno, eskerrik asko, esan hau... Jo... Zuri zerbait ekarri aldizu olentzerok? Ez daki. Ez dakizu, oraindikan ez dizute eman? Ez. Bueno, orduan zai egongo gara opariaren zai, bale? Bueno, orain txarte. Aizu, barkatu. Zein da zure izena? Ramon. Ramon, zer da hori, bizikleta bat, baloia edo zer da oparia? Patinetea. Patinetea, ez zuen ematen patinetea. Pozik orduan? Bai. Bueno, oso pozik dagoela ematen du, Esan agur telebistari. Agur. Bueno, Lentzero, amaitu dugu eta Aranguren telebistakoei ez diguzu oparirik eman. Baina ongi portatu zarete? Noski, herriak esan beharko du, baina guk uste dugu baietz. Bueno, nahi esan diate herria nahiko konten daola, zeren bideo asko eta ikustaldi asko dentuzue, YouTubeko web horri hortan, zeren bakizue Olentzero 3.0 bihurtzen nahi da, Olentzero 3.0. Hoixe. Ona hori. Bueno, jakizu gu eskatu ditugula kamera berriak, mikro berriak, bihar bertan izango ditugu telebistan, ez da? Bueno, hor harrapatu indiazu, zeren ez ditut egin oaindikan kamarak, eta egun batzuk zai egon berko ziate, Bueno, barduan datorren urterako gure 10. urteurrena izango dela. Orduan bai, orduan data politxa da, eta ea ja ikustaldi gehiago lortzen dituzuen, eta orduan 2 kamera, 3 mikrofono, eta aurkezle berri bat, hori seguru behar dugula. Hori da. Bueno, mila esker, eta musu bat emango idazu. Hombre, nola ez. Ta Aranguren telebistako ikusle guztientzako. Mila musu, asko maite zaituztet. Aio! Agur!